Epa, unok hemen gaude bueltan orain honetan Team Hospitalekin. A ver, zaguak ondo joan nahi didan. Vale, hemen ematen du, opa, geziekin, vale. Eta hemen gaude Team Hospitaleko bigarren saiarekin, bigarren nivelean azteko gogoz. Eta, bueno, ikusten duzuenez, eraikintxo bat dekogu, ate bi aldetatik ate gaude, eta hemen ikusten diren tokitxoak, edo bide mosketak dira espazio gehiago haunditzeko ospitalea. Momentuz hemendik hasiko gara, hartzen badut ondo puntu baten sagua. Vale, hortxe, primera, venga. Ematen dau, hor joan nahi duela ondo, vale, hasiko gara. Konsulta, hemendik egingo dugu. Vale, ez doa ondo sagua, hortxe bai. Hemen kontuz, aprobetxatu bergararek eta gehien aprobetxatzen espazioak. Vale, ongi. Baina hor. Hau hemen, eta aurkitzua. Hemen txatibidez. Ongi, orain diagnostiko. Hemen ondoan, adibidez. Gara gutxi gora berak dena nivel berdinera egiten. Eta saiatuko horren abita ere izango da hortxe, horan, adibidez. Eta saiatuko horren abita mendik egiten, oza, tokitxo utziko diogu hasierako ba hori, errezepzioa eta bat jartzeko. Psikiatria. Hortxe, holan. Garalek eta gehien aprobetxatzen espazioa. Aldatzekoa, nau. Eta medikoa, ba... Amentz. Ez dut hemen, bloke bat dagoela, beraz primeran. A ver, diagnostiko, enfermeria. Enfermeria hemen egin beharrean. Hemen egingo dugun izango da tratamiento. Ja, farmazia. Tokitxo honetan, ja, toki hau ondo aprobetxatzeko. Farmazia ez duen ez behar asko. Tren hasi behar dira hor, ez dakiz zer egiten benetan, tio. Joder. Bueno, hortxe farmazia. Inflatoterapia. Hemendik, adibidez. Hor sarrera. Eta hor. Venga, ondo goazela. Investigación. Hemen, komun batzuk. Hor. Jarriko dugu eta hemen hartuko ditugu beste lau edo bost. Bost eta beste bost. Venga, hortxe. Lantxe, eta lantxe, eta orain. Bat, bi eta hiru, eta hauek hemen. Hortz, primera. Eta falta zaigu enfermeria. Bueno, lehenik eta egingo duguna izango da. Estatuko dugu hemen recepzioa, banku asko. Igual hemen emanik hori da. Sí, en plan lokuro, nahi. Topera jarriko dut eta gero jakosiko dugu zenbat erabiltzen ditugun. Espendara makina batzuk. Tintore batzuk, radiadore batzuk, eta landare pare bat. Bale, orduan, hemen jarriko dugu recepzioa. Hasiko gara hemendik butaka jartzen. Jendea eroso sentitzeko, utziko dugu tokitxo bat espendedora makina baterako, adibidez.
Nahiko potxolo geratu zaigu. Ia esan da. Hautsiko dugu hemen tokitxo bat. Ezin dugu atea dela eta, orduan hemendik hasiko gara jartzen bidez aurkiak. Eta hau, ondo, hau beldur gabe tokitxo bat. Hau beldur gabe tokitxoa utzi eta elegante utzi. Ustot momentuz ondo goazela hemen. Akietaz eta hemen igual batzuk gehiago. Hortz. Máquinas expendedoras. Bat. Txizugu tokitxo bat. Non izan den. Hortz. Hemen jarriko dugu beste bat. Hemen beste bat. Nik uste dut hor ondo doala. Extintorea jarriko dugu bat hemen. Bator. Beste bat hemen. Beste bator. Hor. Hor. Eta bat. Hemen bat adibidez. Radiadoreak. Jarriko dugu hemen bat. Uste dut bi jarri ditu dala, bueno. Hor. Hementxe. Hementxe. Hementxe eta... Ez dakit hemen. Eta hor. Primera. Eta landare pare bat, adibidez hemen. Hora ezin dut. Hemen. Hemeri bi jarri diosa dugu landaretxo bat. Peskat polita guzteko. Zer dakit. Hortxe eta listo. Hau da gutxora gera gure hospital basiko. Horrein erosi beharko dugu erosteko, zoazte ona. Eta behiratzen duzu eta direz, listo, erosi dut nahi gabe. Bueno, ikusi duzu oso simplea dela erosteko. Eta egin beharra dekogu diagnostiko enfermeria. Dugu adibidez, hemenik aldetik aldera. Ongi, eta hemen, ongi. Euskatien eta hartuko ditugu emaitxo batzuk gehiago, oe batzuk gehiago, extintore bat, edore bat, landare bat, sakarrontzi bat eta oe batzuk gehiago. Hortxe, hola, mismo, total. Hemen logailua, hemen landarea, hemen sakarrontzia eta hemen estiktorea. Toma las flies. Taren falta zaizkigu instalazioak. Hau, eta gero beste aldugunan egingo dugu. Hau, hementxe, hemen sarrera. Hemen, eta hartuko diegu sellar, telebista, radiador, extintor, planta eta sofa bat gehiago. Jango da pilar maila, sofa eta hau ez, telebista hemen, extintorea hor, radiadorea hor, eta landarea hementxe. Listo, eta orain hasi behar gara jendea kontratatzen. Orduan, beharko dugu. Trabaja fatal, nada. Restaura muebles, tiene poquísima resistencia y mala actitud. Jo, psiquiatra batentzat. Temeraria que no tiene ningún cuidado. Bueno, hau psiquiatra, aurrerako psiquiatrak bai datostela ondo, pentsa.
Osea, beldurrik ez. Holan Stanislavski metodo erabili nahi badau, ba, aurrera. Tiene encanto, educación y disponibilidad, vale, bau, hemen adibidez. Hartuko dugu recepcionista bat, ja, zuzenean, ja, ez dakit zein hartu dudan, berdin zait. Bedel bat. Bat zuzenean, beharrezkoak diren basikoak. Tonen jarraituko gara dugu behiratzen, trabaja fatal. Toca el violín y una persona lenta y quisquillosa. Tonen beste enfermera bat behar dugu. Negatiboan gaude. Etxango dugu pizkatxo bat orain enfermera hartu arte. Ea pizka bat jende azten den etortzen. Bedel bakarra dekogu, momentuz. Vale, eta radiadoren movida, ja, zeran dauden, eroz eta bat. Momentuz ondo, primeran doa nire ustez hor. Hasta pitintxo bat gutxiago. Momentuz minimoan jarriko dut. Eta ratoria lehenengo pazienteak. Txalta, nahiko ondo geratu zaigu, gustoko nona geratu zaigun hor gure basea edo esan dezakegu, ez dakit. Nahiko polito, zeran eta holan gehiena hemen sartu dugu. Holan garrantzitsuena edo, ez? Eta gero bestea baia da pizka bat zerbitzuetarako gehien bat. Hau kendu izan ezik, toki asko hartzen duela, baina, holan garrantzitsuena eraikin berberean dago. Eta beste guztia, hori, aparte. Ostia, hemen ez ditut jarri aurkiak. Duzten dagoen baten bat hartzen. Ez teko dirurik ez diguzten. Cago en la leche. Despiste. Momentos ez dugun ez behar. Toko diagu. Hau, jarriko dugu hementxe. Eta holan sar daiteke. Venga, lolo egitera, venga. Torbedera ureztatxera. Despistu utxe izan da hori, Tiru pizkat lortu arte. Botakak endu. Hor dator bipa, uste dut. Bitazen al bip. Bai, gainera ondo etorriko zaigu diru hori. Harain nahiko txukun eta polita dagoela. Ez eta bedel bakarra izan. Gazte gure langileak, ondo. Momentuz ez dut uste arazorik dugunik. Primera. Beste emakume bat hor lo egiteko. Beste pizkatxo baten hor, klak. Ostia, minus 1900. Cago en la leche. Ez dakit lortuko dudan negatiboak entzen, Txartu hasi naiz. Azteiko hobeto da igual, beste hemengo eraikin hau merkeago dela, uste dut. Baitor dator ja bipa. Uste dut kreditoak eskatu azirera eta dana. Bai. Eskatuko dugu 5.000 momentuz. Baitor dator gure bipa. Izango da beste enfermera bat. Hemen. Eta beste mediku bat. Lara telebizan. Hau investigazioetarako ondo etorriko zaigu. Gero ingo dugu gela hori, investigazioen gelatxoa. Ditu banko gotxo batzuk hemendik. Eta makina pendora bat. Ez dut uste asko beharko dugunik. Baina, bada espada.
Tun, tun, turu, turu, tu, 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 tururururururun. Gero saguak egizartu dira, eta hortik la de Dios, oza, flipatu duzue. Geroago. Jode, ya hasi da moviendua izaten, Igual gero aurrera beste kontsultaren batekin batuko dut edo horrelako hori. Se ha encontrado una nueva enfermedad. Tu equipo ha descubierto una enfermedad nueva, el somnolencia. Causa una glándula del sueño hiperactiva en el paladar. Joder. Síntomas. Deseo imperioso de echarse una cabezadita en cualquier parte. Cura. Una enfermera administra una elevada dosis de un poderoso estimulante. Va hondo. Pam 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 para pam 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 pam. Para la. Ah, bueno, estás pasando el VIP. Aguántame. A ver. Bueno, nahi kondo doa gauza, Momentos, está muy bien. Acabas de curar a tu primer paciente. ¡Uy! Tu equipo ha descubierto el catarro atípico. Vale, cosas pequeñas, cosidad, en fin. Hori ya lehenengo saian ikusi genuen. Zeintzuk dira helburuak. Diruaz aparte. Hora hemen super negatiba. 40 personas, vale. Hor, kreditoak hartu beharrar. Oh, los de la lengua. Laringo, bai, gero asmatzen duzu makina batera, laringo ez dakiz, eta mia mesten diozu, ostia. Ze gorantziak, tio. Claro, ez dute investigazioak arena inbarko nukela. Ingo bana izango da. Pizkatigo, adibidez, katarro atipikoa, prezioa. Hor, onda bost. Bisibilitatea be nahiko, ostean, bisibilitatea nahiko garesti da, ginanitis. Tia, medicina... Psikiatrari... Piskadeko ligoko diogu. Psikiatra batera. Hau da, lengua caída. Diagnóstico general. Pizkatera igoko dugu, venga. Ez que dirua behar dugu oraintxe bertan, benetan. Hemos probado con nuestras... Bueno, saiatuko gara sendatzen. Ah, ez. Enviar paciente a casa, enviar... Ez que ez dago investigazioarik. Paciente a casa, momentuz. Investigazio egin behar dugu bai. Baina, dirua behar dugu. Horregatik jarri dut pizka bat garestiago. Momentuz ez dagoenez dirua, en fin, ez dugu itxarotea egingo hasien bano. Muy bien, hazlo paciente curado. Eso hace un total de 5. Primera. Pipas kenean zer reportatu du, nik gustatu zaio hospitala. Ez da nahiko ondo montatuta dago. Asko gustatu zen nola geratu segun, hau, egia esan da, epo. Mia, oston, niroa behar dut. Igual momentuz kreditu eskatuko dut... Este 5.000, eta ingo dut investigazioarena, zen eta... Epa, hau ez. Investigazioa behar da, bai edo bai, osea... Ondo etorriko zaigu eta... Epa. Zaidala! Buen la leche. Zaguka broia batzutan ez dakit nola joaten den, tio, osea... Es por visitar el hospital. Oh, 2.000, wow. Ez dago bat ere txarto. Investigazioa emengo dugu hemenik ona. Vale, eskerrik asko por joderme, ratón.
Hortxe. Eta zerrera egingo diogu hemendik. Momentuz. Gure makina. Eta egingo ditugu... bi. Holan bi... Artxibador. Holan bi egon aldira aldi berean. Uztut ez dakit bi egon aldiren edo ez, baina... enfermedad. Ondo. Eta hemen duda, zer dekogu. Que paciente espera mientras intenta la recuperación posible. No esquivaiets. Envía al paciente a investigación. Kobatxo jarriko dizkiogu. Eta zerangoaz gure... Bera dago pizka bat. Bai, egin behar dudan da beste bedel bat kontratatu egia esan da. Nahiko... bakarrik dau. Ordu investigadora dela... Hau. Ez hau da, psikiatra. Orain joango da lasai. Edo beste investigador bat hartzen batut, baldin eta badago, claro. Conduce coches de carreras con una mala formación y poco eficaz. Beto escucha la radio, es como una persona y trabaja mucho. Wow. Hau behartuko dugu. Gainera hori bai psikiatria bai investigatzeko balio zaigu, beraz primeran. No izartzen zan tipo. No, pacientes curados. Eta horren jartzen zen zuzenera, no las hijo máquina. Ah, jodo. Qué nivel, macho. Hostia, qué nivel. Hor barne gaiora orain. Ah, baiz. Hostia, nivel maribel. Sartzen du hor, venga, telefono horreja, Washington, bai, dekagula hemen arazotxo bat, ez dago lanean, dekagula letxe. Oen tal. Jo, ze gorantxea joko, me cago en la leche. Horrein duko diogu. Neskato neri be. Ondo. Clic. La caldera del sótano se ha estropeado. Hostia, de putada. Venga. Vale, bakit no debes tener menos de menos 10.000. Tienes menos 4.000 y pico. Lasai. Ja esan da, nik uste Bosnia ja itxole alditzala momentuz. Hortz. Ondo. Investigaziora, bidaliko dugu. Eta paciente investigación. Pilo bat barri egiten didatei. Eta nik uste dut ja usteko garai aldo seguro. Eta 5 minutu dara magu. Joder, joaten zeit denbora. Neixera enteratzen bez, benetan. Neixen enteratzen nola di joan denbora. Joko honekin, benetan. Ze disfrutea. Besterik gabe, hemen ikusteko utzi beharko dugu gaurko saioa. Espero zuen guztok izatea, nahiko ondo montatu dugu. Theme Hospital, bigarren saioa, Rebote Doktore. Nahiko ondo montatuta dago. Ia esan da, gustatzen zait. Malago beto daiteke. Venga ya. Uy, lagazo. Besterik gabe, espero zuen guztok izatea, guztok izan baseba, kaixo izan gara duzen, eta horren gertela lagunok, agur.